Ni Mikel Arrañaga naiz, eta Iruña Beleiako bigarren kongresu honetan saiatu naiz pixka bat azaltzen edo abordatzen erlijiozko gaidun ostrakak azaltzen dienak, alde batetik ostraka paganoen, tema pagano dun ostrakak onatuta, eta bestetik tema kristaudunak. Eta, funtzian bi hipotesis landu nahi izan ditut. Bata, Iruña Beleiako jainko eta jainkosa paganoak azaltzen direnak ze alkantze dauken interpretatzerako orduan bertako jainko eta jainkosak zeintzuk izen zeizkien, eta zen nahazte maila egon zeikien beste kulturekiko, bertara Iruña Beleian presente daren beste kulturekiko. Guzti hori ebaluatzeko bidea nola emoten dozkuen Iruña Beleian topautako materialek azaldu nahi izen dut. Gero, alderdi kristauari dagokizunean, nahi izan da azaltzia, hipotesi bat, bebai, nabaria dalako komunitate judeo-kristau bazala, zenbait aspektu gaitxik, jaberen erabilera kontinua, pasarte jakin batzu, pertsonaia batzuen aipamena, Bibliako pasarte jakin batzuei lotuta dagona, eszena batzuen agerpena evangelio jakin batzutan dagona, Mateoren evangelioan dagona, eta kontu guztion lotuta hipotesi bat garatu dut, zeinenan arabera Iruña Beleiako kristauak izango lirakien Nazareno edo Nazoreo deitzu izen dien komunitate judeo-kristau bateko parte funtzian hasieratan behintzat, gero ja itxuraz ortodoxian proto-ortodoxian esparrura gerturatzen diela diluixelako. Eta hori da garatu dotena eta azaldu nahi izen dotena funtzian.